princesa eder, príncipe guapo, Mari Errauskin edo tazapo, naranja erdirik ezazu bila, ze gozoa zarelako. Zeure begi ez bizi eta ez, besteen begientzako, egin dorretxetik salto, aske bazara ez duzulako, askatzailerik beharko. Komplexuz gizen eta pixuz dunak, besteentzako panpinkutionak, izan gaitezen agintzen digu, sarritan gure garuna. Izan gaitezke haundi zain txiki, azkarrak edo tuntunak, raketunak, barredunak, erakargarri egiten gaitu gure berezitasunak. Bizitzak dauzka hainbat zutabe, goza tristurak da dudak daude, den aldatzen da eta soilik gara, geure buruaren jabe. Ate bat itxi eta beste bat, zabaltzen da parez pare, lotuta eskatu xuabe, edo nor gabe bizi gintezke, eta edo nor gu gabe. Gaurra puskatzen du iragana, eta eguna gaua darama, eta hasten den bezain natural, bukatzen da harremana. Eta Erne, hasi baita, Gipuzkoako nesken itzulia. Ya tenemos a la primera corredora, Olaia Gayoso de Zug Limousine. Ya en carrera, ya ha partido la primera corredora, la segunda está en línea de salida, en rampa de salida. Plaza Berrian hasten da lasterketa, bigarren txirrindularia abiatu da, eta hementxe dugu jada, bigarren txirrindulari hori, Paula Medel, RPK Udapa taldeko txirrindularia, 3 kilometro, 700 metro osatu beharreko ibilbidea. Recorrido de 3 kilómetros 700. Ya tenemos a la tercera corredora también compitiendo, Isaro Aguirre del Zug Limousine. ¡Aupa, Isaro! Kadeteak ditugu aurrena, eta behin kadeteek amaitutakoan juniorrak izango ditugu. Kadete mailan 89 parte hartzaile izango ditugu. Ane Atorra Sagasti abiatu da, ya tenemos a la cuarta, a la oñatiarra Ane Atorra Sagasti del Zug Limousine. Benta hundiraino joan behar dute txirrindulariek, Plaza Berrian hasi, eta trianguloan bukatuko dute. Han badute repetxito bat, igoeratxo bat, 100 metrokoa. Arane Belkura orain abiatu den txirrindularia, 30 segundoko tartearekin ari dira abiatzen. Están saliendo con una diferencia de 30 segundos.
Tenemos 89 cadetes. Salen de la Plaza Nueva, acaba el recorrido en el triángulo. Tienen que completar un recorrido de 3 kilómetros 700 metros. Euskal Herria plazatik zuzendu diguten bezala. Eta lehenengo txirrindularia ja hortxe dugu igoeratxoan. Gainditu du eguneko zailtasuna, baina nahikoa zailtasun bada egiten duen beroarekin banan-banan ibilbide hau osatzeak. Ya tenemos en dirección a meta la primera corredora, a Olaya Gayoso del Zuk Limousine, el equipo de casa. Bero handia, bero ikaragarria dute txirrindulariek, lagun ez dugu esango, kontrario esango dugu, eta aurki jada lehenengo erreferentziak emateko moduan izango gara. Aurki izango dugu lehenengo txirrindularia helmugako marra honetan. Pronto tendremos a la primera corredora en línea de meta. Olaya Gayoso. Ya vemos a la moto que abre carrera, que ya se está acercando. Eta bien bitartean, hortxe doaz txirrindulariak 30 segundoko tartearekin irtera hartzen. Ahí están saliendo las corredoras con 30 segundos de diferencia. Eta hemen da, lehenengoa Olaya Gayoso. Acaba de entrar la primera corredora, Olaya Gayoso. Eta hemendik aurrera bata bestearen atzetik gerturatuko dira.
Eta Ane Torresagastik bukatu du. Ane laugarren tokian abiatu da. Bi txirrindulari behintzat gainditu ditu ibilbide horretan. Olaia Gaiosok 7 minutu eta 5 segundoko denbora markatu du. Bi txirrindulari orain batera. 6:42 Arane Adriana del Curaren denbora, orain arteko denborarik onena. Inge Zumetare sartu da helmugan. Aurki esango dizuegu orain arteko denborarik onena Arane del Curarena izan dela 6:42. Emango dizkizuegu aurki erreferentzia berriak. Gera Uriaren irudiak ere ikusten ditugu. Izan ere, Akon Mediari esker, streaming bidez jarraitzen ari gara erloioaren aurkako saio hau. Gracias a Akon Media, estamos siguiendo por streaming esta contrarreloj individual de la 6ª edición de la Vuelta a Guipúzcoa. Beste txirrindulari bat helmugan, Paule berezi hartua, Occiden Punta Galeako ziklista eta baita bere taldekidea ere. Naia Bilbao ere helmugaratu da. Eta Punta Galeako hirugarren bat ere gertu behar dugu. Naia Bilbao, Garazi Marzan, Euskal Herria enparantzatik abiatzen ari dira txirrindulariak, 30 segundoko tartearekin.
Eta 3 kilometro eta 700 metro osatuta, berriz ere hementxe trianguluan bukatzen dute lehen etapa honetako egin beharra. Bihar goizean Deban jokatuko da etapa, eta igandean 3. etapa Elgoibarren jokatuko da. Deba eta Elgoibarko ibilbideak oso gogorrak dira, beraz, itzuli haundi bat ikusteko atarian gaude. Acaba de llegar Garazi Marzán del Occident Punta Galea. Estamos esperando a Yera Uría de su limusín que acaba de entrar. Margot Kortejarena, oraintxe helmugan, Bakeko Santana ere, Uxue Santana helmugaratu da. Irizar sari nagusia jokoan, banakako erloioaren aurkari dira indarrak neurtzen txirrindulariak. Guztira 213 neska ditugu parte hartzen Gipuzkoako itzuliko lehen etapan. Orain arteko denborarik onena Baketaldeko Uxue Santanak egindakoa da, 5:49. 5:59 mejor tiempo hasta ahora, 5:59 el tiempo de Uxue Santana del equipo Bake Movistar Team. Gaur etorriko altzara. Cuando esto venían los dos, venían.
Mamuako zenki esan zuen pentsatu zazue ondo arauak hautsi baino lehen zuzena okerra zuzen hemen ez da inor libratzen noizean behin Bueno, eta ikusten dugu denborak hobetzen ari direla. Naiara Saez de Jauregi 5:56 orain. Laia Sagarduik 5:54. Tiempo para Laia Sagardui 5:54. Helmugan haizea tamaio izan da azkena, baina orain arteko denborarik onena Laia Sagarduik. Bueno, Maider Hierro helmugaratu da 5:51. Orain arteko denborarik onena Bizkaitarrarentzat. Maider Hierro Altzola lehenengo tokian 5:51ko denborarekin. Ea, beste txirrindulari bat helmugan, Ainhoa Plaza. Azken aldian, lehenengo tokietatik gertu da bilen txirrindularia. Eta gogoratu jokoan dugula Erloioaren aurkako Gipuzkoako txapelketa eta baita Euskadiko txapelketa ere. Está en juego el campeonato de Guipúzcoa contrarreloj y el campeonato de Euskadi contrarreloj individual. Ikus dezagun. Katixa Regina González haze denbora egin duen. Joanes Omarriba eta Rafa González Arrietaren alabak. Reginak 5:15. Impresionante el tiempo de Regina González Omarriba. 5:35, el mejor tiempo hasta ahora.
era una de las favoritas y no ha fallado. 5:35. Eta Erne, Malen Jurritak segundo batean hobetu du Reginaren denbora. 5:34, tiempo Malen Jurrita 5:34. Ha mejorado en un segundo el tiempo de Regina González. Vamos a ver qué hace Noa Vega. Están las favoritas disputando esta primera etapa más el campeonato de Guipúzcoa. Noa Vega no ha mejorado el tiempo de Malen Jurrita. 5:31 para la corredora de Zug Limousine. Malen Jurritaren denbora onena 5:31. Zug Limousineko txirrindulariaren denbora ikaragarria da. Eta Erne, sailkapena erabakitzen baitugu. Ez lehenengo etaparena bakarrik, baita Gipuzkoako txapelketarena eta baita Euskadiko txapelketarena ere. Etapa ez da oraindik bukatu, baina badugu Gipuzkoako txapelduna eta Euskadiko txapelduna. Malen Jurrita Zug Limousine taldeko txirrindularia. Orain ikus dezagun sailkapenarekin zer gertatzen den. Hautsi dira tabu kulturalak, datzarekiko arazo moralak, bat-bateko galerna, hasi da perreoa, herriko taberna. Dantzakaua, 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 euskal jaien egitaraua. Dantzakaua, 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 euskal jaien egitaraua. Folklorearen hasia, arpasoan rabetan hasia, gauek ordu txikitan, perreoa blusaz jantzita. Gazteiza, iritsi da, Bilbora, iritsi da, Zaskanaka, iritsi da, Durangora, iritsi da. Gazteiza, iritsi da, Bilbora, iritsi da, Zaskanaka, iritsi da, Durangora, iritsi da. Dantzakaua, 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 euskal jaien egitaraua. Dantzakaua, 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 euskal jaien egitaraua. Aiatu da gaua itzali argik,
Asko zobeto gaude ilunpetan beida zena Ideun egia esan ezer berrik ez Ez deu gelditu nahi ta muitzestan gerrik ez Fuera tabutanak dantzatokitatik negua ta uda takutanak probatzen bitatik Folklore ez harinarin ta fandango bakarrik Hau ez da izango folklore bakarrik Eman egurra, gure gozamena bere beldurra Gozatu puritano daukezun denbora purra Astindu ezurrak, ez hauze deu honen alde makurra Zerria beti bilatzen ezkurra Esango izutegia, botako deu esia Itaia beti presteta zorrozuta geziak Batzokiko moralaren itzala gure harria Ipurdi muiz ez pau ez datan ere Euskal Herria Baionara, iritsi da Trebiñura, iritsi da Tuterara, iritsi da Tolosara, iritsi da Baionara, iritsi da Trebiñura, iritsi da Tuterara, iritsi da Tolosara, iritsi da Dantzagaua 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 Euskal jaien egitaraua Dantzagaua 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 Euskal jaien egitarauan 0 bat 0 beta 0 lau 0 Tolosa eta Gurain dupla eta bidean ta mesiele krep musika urbana ja Hau da gure folklorea eta hau da kontatu nahi nizuna Reggaetoia zarra eta perreoa Sekula nuela erreko zinekin nuen Ta zigarroa eskutan abilitza hauek idazten Betianik esan den Umerik genuela nahi Tanaren neska urdun dagoela esaten etorri zait Astor eta perico, dirutan justiko Y al más hijo de puta, hacemos espaldiko Gure faltsukeria Kalean ikusia, umeek ikasia Beste alditan esan da, batzutan edan da Azkenean beti gezurretan ara Barbikotea kantxan, beti dabil saltxan Ez bidatu gure hitzetan Beste alditan esan da, batzutan edan da Azkenean beti gezurretan ara Barbikotea kantxan, beti dabil saltxan Ez bidatu gure hitzetan Acaba de entrar en meta Lua Noval Suárez a 31 segundos de Malen Yurrita. Lua, hermana de Benjamín Oval, que va primero en Asturias, ha ganado la etapa. Benjamín Oval, segundo Luca Martínez y tercero Aitor Martínez. Y la hermana de Benjamín Oval es la última corredora que ha cruzado la línea de meta aquí en esta primera etapa de la Vuelta a Guipúzcoa Gran Premio Irizar. Irizar, Laboral Kutxa, babesle nagusiak, nesken Gipuzkoako itzulian. Orain arteko denborarik onena Malen Yurritak egin du, kadetekin ari gara oraindik ere, eta Malen Yurrita da orain arteko denborarik onena egin duen txirrindularia. Todavía estamos con la carrera de la categoría cadete, en la que ha marcado el mejor tiempo Malen Yurrita. Malen Yurrita con un tiempo de 5:31, un tiempo impresionante que les va a costar a todas mejorar. 5:31.
Ha sacado 4 segundos a Noa Vega, que era la gran favorita para ganar hoy. 1 segundo a Regina González Somarriba, hija de la gran campeona del mundo, vencedora del Tour y del Giro, Joanes Somarriba, hija también de Ramoncho González Arrieta, corredor profesional de Banesto. Pues la hija cadete, Regina, están dando muy bien. Ahí tenemos los tiempos. Malen Yurrita, mejor tiempo. 5:34 a 1 segundo. Regina González Somarriba y a 4 segundos Noa Vega Bilbao. Ja, azken kadeteak helmugaratzen ditugu eta jada junior mailako txirrindulariak ere jada hasi dira irtera hartzen. Eta benetan nolako lasterketa egin duen Malen Yurritak 5:24 segundo bat atera dio Regina González Somarribari, 4 segundo Noa Vegari
oso denbora onak dira. Eta ez dut uste lehenengo 3 postuetatik oso urrun ibiliko direnik 3 aurre. Eta Erne Gisela Herrerok ondo egin baitu Malen Jurritaren denbora. Mejor tiempo para Gisela Herrero 5:29. Tiempazo de Gisela Herrero 5:29. Nueva referencia para la vencedora de la primera etapa. No sería líder Malen Jurrita, pero sí campeona de Guipúzcoa y campeona de Euskadi. Pero tenemos mejor tiempo para la etapa para Gisela Herrero 5:29. Mesedez jendeari bidea zeharkatzerakoan kontu izan. Por favor, tener cuidado al cruzar la calle, ya que está en juego la primera etapa contrarreloj individual de la Vuelta a Guipúzcoa femenina. Mejor tiempo, Gisela Herrero. Haze denbora egin duen Gisela Herrero, 5:29. Gainera gaur ibilbide berbera dutenez, konparaketak egin daitezke, kadete izan arren, junior mailako txirrindulariekin, eta eliteekin ere bai. Tiempazo el de Gisela Herrero, 5:29. Hoy podrá compararse su tiempo con las junior y también con las sub-23 y elite. Pailazo bat einaz, buru bako pertsonaje bat, ez nazela oso normala dioen. Ana Lospitao, Ez toztardu sartu da helmugan, arraro xamar bizi nazela, azken kadetea gelditzen zaigu. ez dekotela, ez alda izango suposatze bat, euren lotzetan bizi direla. Ez dago dirurik, barrie gordaintzekorik, horregaitik ez zaitut maiterik. Sufritzen badakit,
Bueno, azken juniorre aldu da, beraz, Gisela Herrero izango da lehen etapako irabazlea eta Gipuzkoako itzuliko lehen liderra. Ya ha llegado la última cadete, por lo tanto, vencedora de la primera etapa en la categoría cadete. Bueno, todavía quedan corredoras que van a salir al final, es verdad, vamos a esperar, pero el 5:29 de Gisela Herrero es una muy, muy buena referencia. Eta hori bai, esan dezakeguna da, Malen Jurrita zuk limusin taldeko txirrindularia izango dela, Gipuzkoako txapelduna eta baita Euskadiko txapelduna ere. Eta Erne, Ana Lospitau oso denbora onarekin Reginari aurre hartu dio. Se pone la clasificación de la etapa y de la itzulia en tercera posición, Ana Lospitau con un tiempo de 5:34. Bueno, ya da juniorrak errepidean ditugu. Ya tenemos a las junior disputando esta primera etapa de la Vuelta a Guipúzcoa. Gran Premio Irizar. Katena baretzen denean, elkartuko gara bidean berriz. Zuetani, aurretik daukagun bidaia, eraikitzeko garaia baita. Beldur zarela badakit, Bien bitartean, orain arteko denborarik onena gogoratu behar dugu. Gisela Herrerorena dela, 5 minutu eta 29 segundo. Mejor tiempo para Gisela Herrero, 5:29. Acaba de salir Naya Carmona de Tenerife Bike Point. Naya Carmona ya en la carretera. Eta irteteko prest etxeko bat Maili Saizar. Zuk limusin taldeko txirrindularia. Oraintxe errepidean. Maili Saizar, txaloa Mailirentzat. Nabaritu dadila, etxekoa dugula. Animatu dezagun, bertako txirrindularia. Neskak oso urduri daude. Eta Maili Saizarren atzetik, Clara de la Roca. Oraintxe bidean. Clara de la Roca. Tenerife Bike Pointeko txirrindularia. Eta bien bitartean, kadete mailan gogoratuko dugu 5:29 izan dela orain arteko denborarik onena.
noa esan behar genuen, baina oraindi Mirari Gotxiren irudiak ikusten ari gara, baketaldeak duen harribitxietako bat, ziklokrosean ere punta-puntan ibiltzen den txirrindularia. Ilargitan astelenan zenbat astez atzera ez igorretan barrena iretzen da odela baina zenbat lastanta bat bera ez du asmatu gaua zenbat leiho hankaz gora Tasun erregulan baina gaur ez da giro gauari gea dario maitasun ezak plazera ezak ez dute balio maitasun ezak plazera ezak ez dute balio zenbat arerio zelatan dabiltzan esaidazu berriro zein den zure baldintza zoaz ez itzuli hau ez da egia Mirari Gotxi, mejor tiempo junior hasta ahora 5:30. Orain arteko denborarik onena junior mailan Mirari Gotxi, baina Erne, kadete batek 5:29 orain arteko denborarik onena egin baitu 5:29. maitasun ezak plazera errezak ez dute balio maitasun ezak plazera errezak ez dute balio Ilargitan astelenan
Amets goxoak izan aldala nerekin aldala partxen soinek ordin batekin Eta Erne denbora oso ona Gipuzkoar batek osatu duena Ane Zubeldia Peñagarikano 5:22 Ane Zubeldiaren denbora orain arteko denborarik onena junior mailan izugarria Ane Zubeldiaren denbora 5:22 bikain zaraustarra ea ondorengoek zer egiten duten baina JRG Norclan taldeko zaraustarra momentuz lider genuke Gipuzkoako itzuliko lehen etapa honetan behin-behineko sailkapena da, baina kosta behartzaie denbora hau ontzea. 5:22. Eta gonbitea egingo nizueke, bizikleta hartu eta 3 kilometro eta 700 metro hauek osatzera, ea ze denbora egiten duzuen. Balioa emateko Ane Zubeldiak egin duen denbora honi. 5:22. Va la siguiente. Intza del Tesok ere bukatu ditu lanak. 45 segundo galdu ditu. Intza del Tesok.
Lur Zufiria. Jada, open mailako txirrindulariak ere errepidean ditugu. Honek esan nahi du, ez ustekorik ezean, Ane Zubeldia izango dugula lehen liderra junior mailan. Gisela Herrero berriz gogoratu kadete mailan. Eta hemen gutxira esango dizuegu norden 23 urte zazpiko eta elite mailan. Irati Michelena, bi modalidadiak egiten ditu emakume txirrindularia daukagu, pista eta errepidea. Pistako modalidadian internazional mailan arikutakoa da, eta Euskalduneko egutegian ere, aurrean egitzen da emakume txirrindularia. Zatikakoa. Irati Prest eta jarraian Andrea Soldevila. Andona Racing Tinekoa. Hauek Andorratik datoz. Ikusten dezuenez, seigarren emakumeen feministako txuli honetan, 180 txirrindulari, hiru kategorizatuak, karetia, juvenilak, 23 urte zazpiko eta elitiak. Hiru egunetan ezuko dira, bi emezortzi, Urgente, Emilia Baia Izterara, Urgente. Berrendo berrobi dorsalarekin, Naia Imaz, Hasi, taldekoa, Masitatiak, katalanak, eta hauek aldiz, urte zazpiko eta eliteko txirrindulariekin osatutako taldea. Jarraian, Bioniera, Kantorritu datoz, Andrea Velasco. Emilia Baia Mercedes, Urgente, Quintera Nápoles. Emilia Baia, Urgente, a salida.
la 83, Claudia Galeano. Emilia Vaya, 218, urgente, a salida. Emilia Vaya. Jarraian, Emilia Zazal urterara, jarraian 253 dosorarekin, Bianca Norrit Mortese. Hemengo taldia daukagu Gipuzkoarra, baina bera atzerritarra. Internazional mailan aritzen da emakumea. Tania da. Jarraian 211 dorsalarekin, dorsal 211, del equipo Tenerife Bike Point, Alejandra López. Tres, Marta Betty, Cantabria, Deporte Río Minerako txirrindularia. Eta jarraian, Laia Puig de Fabregas. Marta Betty 3, Río Miera taldeko txirrindularia. Eta jarraian, Laia Puig de Fabregas. Joveni mailan, oso emaitza onak lortutako txirrindularia. Internazional mailan, aritzen da txirrindularia. Eta ea urtengo Gipuzkoa bertsugiran, iesan iberian sartzen da. Masi katalaneko taldeko txirrindularia Laia Puig de Fabregas, nobeak berez, Natalia. Bertxalarekin, Naia Mangas, Hernaniarra, Grupo Eulen taldeko txirrindularia. Emakume honek ere bi modalidadiak uztartzen ditu, bai pistan eta baita errepidean ere. Pistako modalidadian internazional mailan aritzen den Naia Mangas. Gaurkoan 23 urte zazpiko eta elite mailako txirrindulariak ditugu orain errepidea lehiatzen. Eta lan batzuek aurreratu ditzakegu. Ane Zubelia izango da junior mailan lehen liderra Gipuzkoako itzuli honetan. Eta Gisela Herrero dugu kadete mailan ere lehen liderra. Eta momentuz, behin-behineko sailkapenean gainera, aurrena eta bigarren lirateke. 5:22, el mejor tiempo hasta ahora, el de Ane Zubelia, la junior de Zarauz, que corre con el equipo de Oche, JPRG Nordland. Es el mejor tiempo de la categoría junior. Y hasta el momento ni las sub-23 ni las élites que están compitiendo han mejorado este tiempo de Ane Zubelia. Ane Zubelia Peñagarikanok egin du orain arteko denborarik onena, 5:22, 5:29 da bigarren denbora, kadetea bera, Gisela Herrero. Kadete mailan Gipuzkoako eta Euskadiko erloioaren aurkako txapelketa jokatu dira. Eta txapelduna Zuk Limusin taldeko
Maier, Malen Jurrita dugu. Campeona de Gipuzkoa y Euskadi contrarreloj categoría cadete. Malen Jurrita del equipo Zug Limousine. Akon mediari esker streaming bidez ari gara jarraitzen nesken Gipuzkoako itzuliko lehen etapa hau 3 kilometro 700 metro erloioaren aurka bakarka eta benetan irudiak zoragarriak dira gardenak Gaia Puig de Fabregas azkenen mugan denbora ona, baina ez onena. Jonander Peña pelotaria ere interako rampatik gertu ikusten dugu. Jendea egia da, bera handia egiten duela, baina animatu dela neskak gertutik jarraitzera eta neskak animatzera. Euleneko Claudia San Justo errepidean. Eta hemendik minutu batera Maier Rolano izango dugu errepidean. Izaro Etxarri ere gertu, Maite Urteaga. Bueno, lasterketa aurrera doa, gogoratu arratsaldeko 6etan hasi dela erloioaren aurkako saio hau. Eta orain arteko denborarik onena Ane Zubeldia juniorra osatu du egin du. 5:22 Zarauztarraren denbora oraintxe Portugalko txapelduna errepidean Beatriz Royo hortxe doa Portugalko txapelduna.
campeona de Portugal, Beatriz Royo, ya está completando el primer kilómetro de esta crono de 3 kilómetros 700 metros. Eta hor duzue, Maider Olano, Masi taldeko txirrindularia, etxeko txirrindularia, bixi, Maider Olano. Lehenengo kilometroaren bila, erreferentzien bila. Eta oraintxe Lebediz, Eulen taldeko txirrindularia. Lehen pedalkadak ematen, eta honen atzetik, gaurko favoritetako bat, Eustrak Euskadi taldeko Izaro Etxarri. Pistan ohitua, pistan aritua eta Izaro errepidean dugu. 3-7 beretza distantzia egokia da. Izaro Etxarri badator ordoa. Eustrak Euskadiko txirrindularia, Izaro Etxarri. Eta Riomierako Almenaren ondoren, itzulia irabazteko favoritetako bat Maite Urteaga. Zumaiarra benetan denboraldi dotorea osatzen ari da. Denboraldi ona. Almena ordoa. Atzetik Urteaga. Bien bitartean, Ane Zubeldiaren denbora, 5:22. Juniorra bera, baina orain arte inork ez du hautsi. Ane Zubeldiaren denbora, 5:22. Mejor tiempo hasta ahora, la de la Junior, Ane Zubeldia, 5:22. Nadie ha sido capaz de mejorar ese tiempo, 5:22.
Oraintxe sartu da Beatriz Rollo, Maier Olanoren zain gaude, Masi taldeko txirrindulari azken metroetan, nabarituko da etxekoa dela, ez da? Bukatu ditu lanak, Maier Olanok, eta Erne, Ane Zubeldiaren denbora berdindu du Maier Olano. Maier Olano ha igualado el tiempo de Ane Zubeldia, Anes Junior, Maier Sud 23, pero hasta ahora el mejor tiempo 5:22 para Maier Olano y Ane Zubeldia. Bost hogeita bi Maier Olanoren denbora, Ane Zubeldiaren denbora bera da, bost hogeita bi, orain arteko denborarik onena. Claudia San Justo, ea Izaro Etxarrik zer egiten duen, hemen da Izaro, ja, denbora ona, onena, orain arteko denborarik onena, bost hogei, Izaro Etxarrirentzat. Mejor tiempo para Izaro Etxarri, 5:20. Esan dizuegu, favorita zela eta ez du huts egin, Izaro Etxarri, bost hogei. Eta Erne, Maite Urteagak, bost amasei denborarik onena, Eulen taldeko Zumaiarrak, bost amasei. Impresionante el tiempo de Maite Urteaga, 5:16. Muy buen tiempo el de Maite Urteaga, bost amasei. Txirrindulariak badoaz, euren lanak osatzera, eta momentuz denborarik onena Maite Urteaga, Eulen taldeko txirrindulari Zumaiarrarena, bost amasei. Muy buen tiempo el de Maite Urteaga, 5:16. Vamos a ver si hay alguna capaz de mejorar ese tiempo. Ya estamos con las últimas corredoras, estamos acercándonos al final de esta primera etapa de la Vuelta a Guipúzcoa femenina.
azken azken aurrera ateratzen, eta amaitzea dago, bi txirrindulari batera datoz, baina momentuz esango genuke maila nagusian podium gipuzkoarra dugula Maite Urteaga, Izaro Etxarri eta Maier Olanorekin. Si no se nos cuela ninguna, vamos a tener un podium guipuzcoano en la categoría sub-23 y élite con Maite Urteaga, Izaro Etxarri y Maier Olano. Maite Urteaga 5:16 behar izan du 3 kilometro hauek eta 7 metroak egiteko. Goreti Sesma ibilbidean azken txirrindularia. Aupa Goreti! Txirrindulari nafarra, pistan ere bikain defendatzen dana. Goreti Sesma bipek taldeko txirrindularia. Hortxe dugu ibilbidea. Vencedora en la categoría cadete, Gisela Herrero. Vencedora en la categoría junior, Ane Zubeldia. Y por el momento, primera en la clasificación sub-23, élite, Maite Urteaga. Iraia Herrero, baina Maitek minutu bat atera dio. Bazen ikusten, gelditzen diren txirrindulari horiek gaitasuna baduten Maite Urteagak egindako denbora hobetzeko. Vamos a ver si las corredoras que faltan son capaces de mejorar el tiempo de Maite Urteaga. Son capaces de mejorar el tiempo de Maite Urteaga.
Oso, txirrindulari gutxi gelditzen dira, nahi arana orain helmugaratu da. Ez du ondu Maiteren denbora. Ikus dezagun, beste bat helmugan. Lur Florido, honek ere ez. Oso, denbora ona da Maite Urteagarena. 5-16. Estefania Jimenez ere helmugaratu da. Ez du ondu, honek ere Maiteren denbora. Eta ipatzen ari garena, Ainhoa Sanz. Honek ere ez du ondu ba Maiteren denbora. Beraz, hiru txirrindulari gelditzen dira, besterik ez. Acaba de entrar Goretti Sesma con un buen tiempo, pero no ha mejorado el tiempo de Maite Urteaga. Por lo tanto, ya tenemos a todas las corredoras en línea de meta. Da eta Agirre del Sublimusin behar dute txirrindulariek
Aitor Aiertza. Bigarren, Zuk Limusin taldeko Malen Jurrita. Eta saria, Oriako Txirrindulari Eskolako presidenteak Aitor Aiertzak emango dio bere txirrindulariari, Malen Jurritari. Eta aurrena, eta Gipuzkoako itzuli honetako lehen liderra, Mirat taldeko Gisela Herrero. Saria, Andu Martínez de Rituerto, Tolosako alkateak emango dio, el alcalde de Tolosa. Andu será el que se va a encargar de darle el trofeo a la vencedora de esta primera etapa de la Gipuzkoako itzulia, Gisela Herrero. Jarrai dezagun, sariekin, vamos a continuar. Lehenengo gipuzkoarra, gaurko etapan, primera guipuzcoana en la etapa de hoy, Malen Jurrita. Juan Luis Ormazabal, Gipuzkoako Txirrindulari Federazioko ordezkariak jantziko dio maillota. Juan Luis Ormazabalek jantziko dio maillota lehen gipuzkoarrari, Malen Jurritari. Etapako sariak ari gara banatzen. Estamos repartiendo los premios de la primera etapa. En total serán 6. Pergatu, 3 las etapas. Ya es bastante. Hay maillot también para la primera corredora de primer año. Lara Fernández del equipo Cambre. Eta saria Raquel Uribe Etxebarriak Oria Esporreko nagusiak emango dio Lara Fernándezi. Eta maillot horia, liderraren maillota, Jon Ormazabal, Irizar enpresako ordezkariak jantziko dio, Gisela Herrero, Mirat taldeko txirrindulariari. La corredora del equipo Mirat, Gisela Herrero, vencedora de la primera etapa, primera líder de esta Gipuzkoako itzulia. Le queda perfecto el maillot. Y es el maillot que va a lucir mañana en la segunda etapa que se va a disputar a partir de las 9 de la mañana en Deva. No tiene el recorrido nada que ver con la crono de hoy, es un recorrido duro y exigente. Y por favor, ahora, todas las cadetes que habéis subido al podium, subiros para sacar la foto. Mesedez, kadete guztiak, igo, eta hau da, kadete mailako gaurko protagonisten argazkia. Hau paneska, badugu etorkizuna, Hauek gure harribitxiak dira. Tras las cadetes, vamos con las junior. Hirugarren, junior mailan gaurko etapan, Mirari Gotxi, Bake Movistar taldeko txirrindularia. Mirari Gotxi eta saria,
Elene Gaztelu Gipuzkoako Federazioko ordezkariak emango dio, Mirariri ere ilusio egin dio, Elene ikusteak. Bigarren, eta hau kanpotik etorri zaigu, Tenerife Bike Point taldeko Ageda Sánchez, Aitor Aiertza, Oriako Txirrindulari Elkarteko presidentea, izango da bigarrenari Ageda Sánchezi saria eman diona. Eta presta gaitezen etxeko bat hartzera, irabazle Gipuzkoar bat, JRG Norklam taldeko otxeko Ane Zubeldia Peñagarikano. Alkateak, Andu Martínez de Rituertok emango dio, garaikurra Ane Zubeldiari. Hauxe dugu podiuna. Vamos a continuar. Lehenengo Gipuzkoarra, junior maila, lehenengo Gipuzkoarra, Aitor Atorrasagastik emango dio edo jantziko dio mailota, Gipuzkoako Federazioko eskolartekoen arduraduna da bera. Lehenengo Gipuzkoarra, Ane Zubeldia Peñagarikano. Mailot grisa, Anerentzat. Gaur ez du hotzik pasako, Anek. Eskerrak bigarren urtekoa den, da lehenengo urteko mailotare ez duen jantzi behar. Primera Gipuzkoana, primera corredora de primer año, Ageda Sánchez de Tenerife Bike Point, Raquel Uribe Etxeberria izango da, mailota jantziko diona. Oria Esporreko arduradunak jantziko dio, edo jazten ari zaio, mailo zuria, lehen urteko lehenengoaren mailota, Ageda Sánchezi, primera corredora clasificada entre las junior de primer año. Eta liderra, maillot horia berarentzat, Jon Ormazabal, hemen dago, Irizar sari nagusia dugu, Irizar enpresako kooperatibako langileak, Jon Ormazabale jantziko dio maillota, Ane Zubeldia Peñagarikanori. Bihar honekin parte hartu beharko du, hau da bihar jantzi behar duena, Ane perfecto gelditzen zaizu. Eta hauxe dugu liderra, junior mailan, Gipuzkoako itzulian. Mesedez, junior guztiak, mesedez, todas las juveniles, subir al podium para sacaros la foto. Por favor, todas las juveniles que habéis estado en el podium. Ya con los mayores. Jaue badakite, protokoloak eta ja badakizkite. Dominan perfectamente el protocolo, la líder en medio. Ane, Agedai, Mirari. Eta orain Open mailako sariekin joango gara. Ahora vamos a comenzar con los premios de la categoría Open. Etapan, hirugarren, Elene Gazteluk emango dio garaikurra, Masi taldeko Maier Olano.
Elene Gazteluk, Gipuzkoako Txirrindularitza Federazioko ordezkariak, eman dio garaikurra. Aitor Aiertza izango da, garaikurra bigarrenari emango diona. Eta bigarrena, Eustrak Euskadiko Izaro Etxarri izan dugu. Aitor Aiortza, Oriako Txirrindulari Elkarteko presidenteak, garaikurra Izarori bostekoa Maierri. Eta irabazlea, aurrena, Eulen Amena Bartaldeko Maite Urteaga. Andu Martínez de Rituertok, Tolosako alkateak emango dio, garaikurra Zumaiar Jatorroni. Maite Urteaga. Ez da bere espezialitatea erlojuaren aurkakoa, baina azer nolako lasterketa egin duen. Eta historian lehenengo aldiz, ez tankapulkietan jarri podiunean. Jarrai dezagun, sariekin. Vamos a continuar. Abran Olanok jantziko dio lehenengo Gipuzkoarraren maillota, Eulen Amena Bartaldeko Maite Urteagari. Lehen Gipuzkoarra, Zumaiarra da, beraz, ez dakit ohartu zareten, ere herrikoa dela. Maite Urteaga, maillot grisa, lehen Gipuzkoarra, lehenengo etapa honetan. Lehen urteko txirrindularintzat ere badago maillota, lehen urtekoa Izaro Etxarri. Eta Raquel Uribe Etxeberria izango da, maillota jantziko diona. Oso serio dugu. Horrela bai, horrela bai. Izaro Etxarri, Eustrak, Euskadiko txirrindularia, lehen urtekoa, beira ze etorkizun duen. Oso ondo. Eta Irizar sari nagusia dugunez, Jon Ormazabal izango da, liderrari maillota jantziko diona. Maite Urteaga, Eulen Amena Bartaldeko txirrindularia. Líder, maillota amarillo para Maite Urteaga. Le ayuda a vestirse el maillot. Jon Ormazabal, Irizar enpresako ordezkaria, Irizar sari nagusia dugu Gipuzkoako nesken itzuli hau. Eta hortxe dugu Maite Urteaga. Mesedez, Open mailako podiunean izan zareten, Izaro Etxarri, Maier Olano, mesedez. Oso podium Gipuzkoarra gelditu zaigu. Hauxe dugu, Open mailako.
Open mailako podiuna. Eta gaur, lehenengo etapa honetan, kadete mailan, Gipuzkoako eta Euskadiko txapelketak jokatu dira. Gipuzkoako txapelketako sari banaketarekin hasiko gara. 3. eta brontzea, Zug Limusin taldeko Katixa Navarro. Aitor Atorrasagasti izango da, domina zintzilikatuko diona. Katixa Navarro, brontzezko dominarekin. Zilarrezko domina eta Juan Luis Ormazabal izango da. Domina zintzilikatuko diona, Otxe taldeko June del Teso. Ea txaloriek. Eta erlojuaren aurkako Gipuzkoako txapelduna, Zug Limusin taldeko Malen Jurrita. Aitor Aiertza izango da, Gipuzkoako maillota jantziko diona, eta urrezko domina zintzilikatuko diona. Ikusten duzuen, Laboral Kutxaren babesarekin jokatu ahal izan da itzulia eta baita txapelketak ere. Gipuzkoako podiuna, Malen Jurrita, June del Teso eta Katixa Navarro. Irantzu Solasguren, mesedez. Eta esan dugu, Gipuzkoako txapelketaz gain, Euskadiko txapelketa ere jokoan zen, eta erropa faltan dagoela eta Irantzu Solaguen Euskal Federazioko nesken arduradunak jantziko dio Euskadiko txapeldunaren maillota Malen Jurritari. Zug Limusin taldeko txirrindulariari. Irantzu eta Malen. Bueno, honen azpitik beste guztiak ere sartzen zaizkizu, Malen. Ea txalo handi bat Euskadiko txapeldunarentzat. Zein komodoa den, Malen, orgoian egotea denak begira daudela, Ke korte. Eta orain, claro, Maleni ez diogu eskatuko maillot guztia jazteko, baina mesedez, podionean izan zareten guztiok, igoko zarete? Malen, ez dakin, nahi duzu maillotakin. Venga. Por favor, todas las que habéis estado en el podium, si queda alguna, bai. Maite hemen dago, Katixa hemen dago. ¿Tenemos alguna más? Mirari Gotxi, Ane Zubeldia, Izaro. Etxekoa bakarrik gelditu dira, kanpotarra joan egin dira. Las de fuera ya se han marchado, nos hemos quedado con las de casa. Bueno, con las mejores, onenekin.
Ea, entzun egin behar da, Txalo handi bat, neska hauentzat, euren taldeentzat, euren babesleentzat, eta Tolosako herriarentzat, etapa hau antolatzen laguntzeagatik. Eskerrik asko Tolosa, hitzordua ez ahaztu, bihar Deban, kadetea goizeko 9:00 hasiko dira, junior eta openak goizeko 11:00. Estáis todos y todas invitadas. A Deba a las 9 de la mañana. Salida de la carrera de las cadetes a las 11, junior y open. Bihar arte, mila esker guztioi.